batekin eta berak ematen den pistak, ba, momentu hortan aurren eriotzak gutxitu izan dira ikaragarri eta orduan populazio asko igotzen da. Iraultza industriala, beste mundu berriak, iria bihurtzen dira erakargarriagoak, garbilagoak eta bar, eta orduan Donostiaren askuntza ikaragarria. 1850, 10,000. 1900, 32,000. Ba, problema. Asko jende gehiago bizi bada, ura eman behar zaie guztiek. Hori da gure problema. Eta 50 urte horietan etengabe ari ibili ziren soluzio berriak improvisatzen. Eta geroxeago ikusiko hobeto zeintzuk izan diran, pixka paper horretan ere ikusten dira, zein liburu honetan oso ondo azalduta dago, hau da, edateko ura Donostiako historia. Eta hemen planteatzen dira, zenbat alegin egin behar izan dituzten urteetan zehar, paper horretan daude jarrita, dana lotuta populazioaren azkuntzarekin. Orduan, gero ikusiko dugu gehiago zeitzu izan diren beste atal batzu, baina momentu horretan hau kokatzen da parke horretan, justo 19. mendeko urbiltegia. Lehenago egon da 20 urtez martxan goian dagoen bestea, Soroborda. Gaindituta haiekin berri bat egin behar da. Hasieran beharraren beharraz bakarrik egiten dute kanpoko horma. Eta irekita dago. Baina hori ez da osasun aldetik oso gomendagarria eta hasi martxan jartzen da 1984, baina 1900 ja estalita dago. Eta estaltzeko zer egiten dituzte? Holako arku politak eta hori ze da guk hemen barruan ikusi behar duguna. Planta da zatitan banatuta dago. Hemen bi tanke bereiztuta. Erdia dago hemen. Justo, eta hortik sartzen gara. Gu sartzen, hemen gaude orain, sartzen gara bi tankeak, bi zatiak banatzen dituen hormaren gainean, eta eskeiera bat hartzen dugu, ezkerraldera, eta ikusiko dugu ezkerreko erdile hori. Goian eskailera jaitsi baino lehenago ere ikus dezakezu eskumaldean bestea. Eta bestea handixeagoa ere bada. Dauka, honek dauka bost hartu atzetik aurrera eta bestea dauka 6. Toki gehiago zegoen hemengo aldea eta egin zuten zabalago. Eta besterik gabe, barrora ikusten. Eskailetan gora jura. Gaurko bizitetan argi honena dagoen da zuek zarete. Ez dago eguzki garbizia kanpoan, baina gaurko dago. Baina, tanke bat, beste horren beste dago, beste aldean. Hortik goitik gero aldeatzen guan, ikusi dut, berri. Zer ikusi dut hor da hemen? Bueno, ba... Alo, kastellano, estan atzen duen kastellan parena. Ezkin horretan dagoen zulua, zein zaten egin? Hortik aldeatzen zen, ez? Hori da gura ateatzeko. Justo, eskeiera, bi eskeiera zeuden, hor, kanpoan, alde batera eta bestera, eta erdian dago kontrol dekela. Ireki, itxi, una baldin bat horre handi txoritokietatik zabaldu, horrain bat giltza dagoen, zabaldu eta izteko. Baina gura hortik ateatzen da. Eta gero hor goian ere ikusteko da ere, dagoen lerro bako, lerro bat dago, hori da gainezka maila hori, zura maila horretara obiratzen bada eta horrein dikuru dinago zartzen bada, hortik hasteatzen. Hori kanpotik ere ikusi, lehenengo eskailera jitsita, esku
eskubaldean gero ikus dezakezu. Vale? Hori da interesante, gero kontatzeko, hau izan eskubaldean. Eta sarrera? Sarrera, gero joango gara beste. Ah, vale, vale, vale. Ondo, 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 kare harriña, are harriña, areniska, nongoa, tirelo, ulia, ulia, ali, akertu benetik, arekarri gara. Uliako, ulian ikusi duzu emendia, batzutan dago areniska, batzutan oso forma bolito bete, nola zurrak eta bat, ba, bertako harriña. Ikusi dume, da, arkuak norabide bakarrean, da zen. Ezker eskuinera, ez dago arkuak. Beste ur bitxuriak bai. Arektazka, nola biten dira. Esan behar da, bat toki oso magiko. Berezia, eta horregatik ja, momentu honetan, eran dira bi gauzetan, bi kinta fase, pelikulan, estena bat, hemen grabatu zuten. Eta gero, grabatu ditu videoclipak, zera belak, musika talde, dago, geles ez. Dauzkate, bueno, zena ez eta videoclipak, hemen, definitzen da, hemen, grabatu. Eta horre dira ere, argazkilaria, eta lodo argazkilaria, katera ditu, tengo argazkia, etorri dira Mina Norte argazkilari elkarte batetik apartu dituzte kolorezko argillak atzetik batean zutia gauzatxo. Artean, Wikipedian buskando artikuluan dagoen argazkia eurek egintako da. Todo urginetan dago, zora garri. Oso elkarteko argazkin artean egiten baduzue, badaude beste batzu, nahi patko notan, eta laborategi moduan ere lan dituzte argazki politiak egiteko, hain batzik, mediko zuzen. Hor, hau, martxan egon da, 1984 arte. Momentu hortan, Donostiak behar zituenak beste modu batera bideratu ziren, eta hau, ez da erabiltzen dutek, ez da egin egon da, hori eta marrita bakarrik. Momentu honetan ere erabiltzitekela. Dana dago indarrean martxan partikun moduan, ez da hitz. Eta interesantea da jakitea, olako tokiak munduan zehar erabiltzitekela beste gauza batzietan. Ezagutzen duzu egin beste tokian dagoen horrelakorik? Estambule. Estambule, non? Estremadura. Estremadura dira, hori fintxatu behar dut dinero. Nik Wikipedian bilatuta, okitu nuen, Estambulen daudela lau zisterna, eta horko zutabeak eta hori ez dira honen lauak, ez? Hori artistikoa dira, dezente eta bar. Eta haiek dira, horren dela, 1000 eta pik urtekoak. Erroma darren garaikoa dira horiek. Hauek dira, egun da, egun da hogei urte, egun da hogei tamar urte. Ideia berdin, egizuna. Eta askoz gehiago, ez dira bakarrik Estambuleko. Italian, Cisterna izenarekin bilatzen duzu eta amar, eta asko erabili izan dira kultur kontuetan erabiltzeko. Eta ondut dira joan gabe Italiara joan barik ere, estatu mailan, da dira horrelakoak, Albacete, Manresan, enbatetan, da dira bost edo zei horako, eta normalean kultur etxeak, edo, ozera, eta gertuago joan da, non, eta Gasteizen, hor dago Oianeder, edo Montermoso kultur etxea, eta Beka Alea, Beko Pixuan da, Termoso da, Gasteiz da laua, baina alde zarrean, goiko aldean, altura hartuta. Antze, gero gura impresioen bateko hor dago urbiltegi bat, eta gaur egunean erabiltzen dute
erakusketan egin diku, Monterroso. Hemen egin ziteken noiz bain, agaturik. Horrein dela, Donostian, hau, horako azala. Izatez, egon zan, udalak zeukan plan bat, itxeak egiteko, eta hau ere bota ikerazik. Baina bat ez batez izan zuen izan, no? Zure horako oso bonito eta puntua dela ditzen dira, bada, horregatik dago. Eta, bueno, ba, noiz baita erabili nahikoa da beste modu batera, erakasketak, kontxor, ez da gizeliteko hemen aldaketak egin behar dira, bidarik gabe. Ezin duzu hemen sartu berreun persona eta danak eskeiera dutatik jitzi eta zerbait gertatzen bata da danak korrikako lantza. Izatez, hemen gordia trampatia zarete, ez duzu izuna eman eta sartu zarete. Dutalak ematen digu baimena, amaboko bakarrik sartzeko, baina, bueno, antzutatu bat, eta musiko dut. Musi, ja, berriak horretu egiten dira, eta berriak egiten duzu, eta orain diferente ikusten da, internari da, atertatik suerte bat zuen. Erakutsiko dizuet ere, beste punta honetan dagoen, beste gauza bat, guazen denok emendik izkan. Ez orain ja, zuek ez daukazue ikusteko, ez? Ba ikusi zer gure jalan eta gorantza. Eta gora okuru gure. Ikusi. Gero mesedez gero arrimatuko duzu. Altaren ur beharrak ez ziren da importanteak ur beharrak. Ateraino goaz eta han ikusiko ditugu.